Coca-Cola bat zurekin da Beñat Sarasola idazlearen bigarren nobelaren izenburua. Honetan, Frank Ojara poeta estatubatuarraren poema batek sortutako galdera batetik abiatuz, honen bizitzaren zati baten berri ematen du. Titularekin hasteko, titula dator Frank Ojara poetaren poema ezagunenetako baten lerro bada, lehenengo lerro baten zati bat, zehazki. Lehenengo lerroak esaten du Coca-Cola bat zurekin hartzea, eta hortik atea dut titulua. Frank Ojara izan zen, 20. mendeko poeta estatubatuar ezagunenetako gaur egun esango nuke, baina lanbidez MoMako kureitorra edo komisario izan zen. Eta orduan titulu horretan aipatzen ditu, poema horretan aipatzen ditu Donostia, Irun, Hendaia, Miarritze eta Baiona, eta orduan, nobelaren abiapuntua izan zen, zergatik aipatzen zuen Euskal Herria poeta horrek, eta ikerketa horretatik tiraka osatu den nolabait novela hau, ez? Eta kontua da, berak antolatu zuela 1960an MoMan, garai horretan Espainiako arte abanguardistaren erakusketa bat, eta bertan beste parte hartu zuten Txidiak eta Oteizak, eta horregatik Euskal Herria etorri zen, eta hemen egon zen 1960ko udaberrian. Ikertzen hasi zenean, saiakera bat idaztea zuen buruan idazle donostiarrak. Ez nuen nahi egin gauza oso akademiko bat, lanbidez ni unibertsitatean egiten den lan, eta orduan nahiko ohitutanago derrigortuta, esan dezagun, paper delakoak idaztera, ez? Lan akademikoak idaztera, eta oso idazkera zurrun eta hotza eskatzen dutenak, ez? Orduan, fikziozkoa ez den testuak idazten jartzen naizenean, antza denez, idazkera mota horretara jotzen dut ia nahi gabe, eta horren ez nuen lortzen horrelako idazkera fresko xamar bat saiakera moduan idazteko. Beraz, azkenean hasi nintzen probatzen, pixkat hortik libratzeko fikzioarekin, fikzioa eta novela generoarekin. Novela generoak badu gauza bat, eta da nahiko genero zabala dela, ia edozer sartu daitekela novela baten barruan. Arriskuak ere baditu horrek, noski, baina, nik uste askatasun horretatik askoz ere erresago idazten hasi nintzela, askoz ere gehiago gozatzen, eta horrela nahiko azkar ikusi nuen bidea hori zela, eta saiakera literarioaren bidea alde batera utzi nuen. Lehenengo aldia da Sarasolak benetako pertsonaia bat fikzionatzen duela. Nik uste alde batetik bentaja pixka banuela, ze novela honen irakurleak segurazki Frank Ojararen inguruko informazio izugarri ere ez du izango, beraz, nahiko errasago edo nuen, zailago iruditzen zai dela pertsonaia ezagunenekin hori egitea, segurazki. Bestetik iruditzen zait pertsonaia bat sortzea izan benetazkoa jatorriz edo erabat asmatua, azkenean prozesua nahiko antzekoa dela, eta kontua azkenean dela prozesu hori ondo edo gaizki egitea. Eta bestetik bada bentaja bat, edo esango nuke nik iruditzen zait Frank Ojararen pertsonaia osatzerakoan izan du abantaila bat, dela, Frank Ojararen poesia sakon irakurrita, bere eskutitzak ere, dokumentazio lanean, bere eskutitzak, berari buruzko biografiak, eta irakurri ditut. Eta esango nuke, bukaerarako ia Frank Ojararen espirituak kutsatuta edo idatzi nuela, ez? Eta batek baino gehiago aipatu dit, sumatzen dela, liburuaren tonoan ere, Frank Ojararen poesian esate baterako, dagoen tono neko alai, baitu alderdi esan ezagun ilunagoak ere, baina egia da bere tono orokorra nahiko alaia, nahiko divertimentuzkoa dela. Eta esango nuke, pixkat kutsatua izan naizela horrengandik, eta beraz, horren bidez, novela guztiaren tonoa nahiko partikularra egin dela, ez? Eta hori segurazki, nik asmatu izandako pertsonaia batekin balitz, agian ezberdina izango litzateke, ez? Adibidez, konparatzen nik idatzi nuen aurreko nobelarekin, duela 5 urte argitaratu zena, deklaratzeikorik ez, tonoa guztiz ezberdina da. Eta neurri batean esango nuke horregatik dela. Artean historian eta desente ikertua dagoen zerbait da, 50ko hamarkadako bukaeran, 60ko hamarkadan eta edo 50ko hamarkadan hasita, frankismoa, bere adar kulturala edo konturatu zen, nahiko artista interesgarriak zituela gazteak, nazioartean
arrakasta izan zezaketenak, eta orduan bultzatu zuten arte abstraktua nolabait nazioartean. Ordu artean batez ere arte figuratiboa eta bultzatu izan zuten, baina komisario batzen begi onaz esango genuke, arte abstraktoa eta Antoni Tapies, Chillida Bera eta beste artista batzuk bultzatu zituzten, batez ere bienaletan, ez? Horti dator, esate baterako, Sao Paulako bienalean, arte bienalean, 57an Oteizak lortu zuen saria, sari ezaguna, eta 58an Veneziako bienalean Chillidak, ez? Eta horiekin batera, garaioetan ere Tapiesek sariak lortu zituen, eta denak izan ziren frankismoak bultzatutako nolabait ordezkari moduan joaten zen Espainia, eta frankismoak antolatzen zituen erakusketak ziren Espainiaren zatiari dagokionez, ez? Eta horren barruan baita ere, bestelako leku batzuetan nazioartean Espainiako arte berri hori erakutsi nahi izan zuten. Tartean, MoMako erakusketa hori bultzatu zuten, antolakuntza MoMaren partetik izan zen, baina bultzatu izan zen frankismotik ere bai, eta ez bakarrikan MoMan Guggenheimen urte berean, eta beste leku batzuetan ere bai. Orduan, hori nahiko ikertua dago, eta horren frankismoak bultzatu zuen zerbait izan zen. Eleberriko protagonista benetako pertsonaia bat da, eta baita gainerako pertsonaiak ere. Ojararen poesiaren zalean nintzen, lehenago, hau guztia jakin gabe, talako batuan deskubritzen dezunean, bere poema batean agertzen delako Donostia eta bar, berak harremana izan zuela Chillidakin eta Oteizarekin, esatez du, eta honen inguruan ez dagoenean ezer, horra hasi nintzen ikertzen, ez? Eta, Franco Jararen egitekoa zen, gaina izan zen lehenengo aldiz zuzendari, erakusketa batetako zuzendari moduan antolatu zuena erakusketa bat MoMan, eta orduan, Ojara eta Chillidarekin harreman hori izan zuen, batez ere zuzena izan zuen Chillidarekin, orduan Oteiza Montevideon zegoen beste proiektu bat zela eta beraz ezin izan zuen, ez zuten izan harreman zuzenik. Chillidarekin badaki Chillidarekin Donostian egon zen, elkartu zen, eta orduan, Ojara poeta zen alde batetik eta bestetik komisario bezala, eta segurazki artista hauek ezagutu zuten bakarrikan komisario moduan. Ze oraindik etzen, mundu zabalean seguro, ez zela poeta ezaguna, baina estatu batuetan ere ez oso ezaguna. Beraz hor gurutzatzen dira alde batetik Ojararen lana komisario bezala, eta gero bere ekarpen poetikoa edo poeta bezala. Nobelan idazkera mota desberdinak biltzen direla, dio egileak. Zati gehienak esan dezagun direla hirugarren pertsona idatzitako zatiak, baina gero badaude bestelako zati batzuk ere, monologoak, txostenak agertzen dira, eskutiz zatiak, poemak, eguneroko bat ere bai. Orduan, horrekin guztiarekin, modu ezberdinetan pertsonaia hauek agertzen dira. Ez dira agertzen beti modu berean edo ikuspuntu beretik, baizik eta ikuspuntu ezberdinetatik agertzen dira. Bai Oteiza, bai Chillida, batez ere Franco Ojara esan bezala, baina bestelako pertsonaiak ere, bai Ojararen lagunak, inguruko lagunak, artistak, beste idazleak eta bar. Eta baita ere, batez ere Vincent Warren izan zela Franco Ojararen garai horretako maitalea, dantzaria bera. Eta gero, esan dezagun Espainiako artisten aldetik, batez ere Chillida eta Oteiza, baina bestelako artista batzuk ere bai, Antonio Saura, edo Tapies eta beste batzuk ere agertzen dira. Eta gero Luis González Robles, izan zela injustu, frankismoaren barruan, erakusketa hauek bultzatu zituen, esan dezagun funtzionario frankista garrantzitsuena, ez? Eta horrek ere badu bere lekua nobelan. Eleberria kapituluka dago banatuta. Kapitula mota nahiko ezberdina daude, baina esan dezagun kapitulu nagusiak, esateko modu batean, dena daude kokatuak espazioan eta denboran. Ze gero ez dago kronologikoki antolatuta. Naiz eta pare bat urteko tartea, batez ere gero osaltoren baina batez ere pare bat urte bateko tartea da kontatzen dena, ez askoz gehiago, baina bertako eszenak, esan dezagun, kokatua daude lekuan, gehienak Nueva Yorken gertatzen dira, eta hor, Nueva Yorken demagun MoMA museoan, edo izan daiteke Franco Jararen etxean, edo beste leku batzuetan, eta ordua eta eguna ere kokatua. Beraz, esango nuke, nahiz eta ez kronologiko izan, irakurlearentzat daten bidez eta bar, errazagoa suertatu daitekela pixka bat, historia berrera ikitzea. Nahiz eta esango nuken kronologikoki irakurri gabe ere, sakonean ulertzen dela nolabait historiak ze kontatzen duen, ze bestetik ez da historia bat olako trama
gidoi biraketa arrebesak edo lakoak dituenik, eta orduan, alde horretatik kronologikoa izan, ez dut uste izugarrizko eragina duenik. Dokumentazio lan handia egin du Sarasolak, horretarako birritan egonda Estatu Batuetan. Nova Yorken MoMako artxiboan batez ere aritu naiz, dokumentazio bila, eta orduan bi urtetan, urte bakoitzan bizpahiru hilabetez egon naiz, lan horretan besteak beste, eta gero, bestelako artxibo batzuetan eta ibili naiz baita ere, Madrileko batean, Alcaladen Henareseko artxibo batean ere bai, eta hortik hartu dudan informazio guztiarekin joan naiz osatzen nobela. Esan informazio pila bat eskuratu dut, baina informazioen zati handi bat ez da oso relevantea ere gero nobelarentzat. Baina bai dela nik uste segurazki importantea girotzeko eta bar, ez? Coca-Cola bat zurekin hartzea, are divertigarriagoa da Donostia, Irun, Hendaia, Miarritze, Baionara joatea baino. Edo goragalea edukitzea Travesera de Gracian Bartzelonan. Partez, zure alkandora laranjarekin San Sebastian hobe eta alaiego bat dirudizulako. Partez, maite zaitu dalako. Partez, jogurtak maite dituzulako. Partez, urkien inguruko tulipa laranja fluorescentengatik. Partez, jendearen eta estatuen aurreko gure irribarre zurrengatik. Zurekin nagoenean, zaila zai sinesten egon daitekeenik, estatuak bezain zera geldo, solemne, ezatseginki behin betikorik. Eta bitartean, hemen parean, New Yorkeko lauetako argiepelean, elkarrekin nora ezean goaz, begi ordeen bidez arnasten duen zuaitz bat nola. Eta badirudi erretratu erakusketak ez duela aurpegi bakar bat ere, soilik margoa. Bat batean, zeure buruari galdetzen diozu, zergatik arraio pintatu zituzten. Begiratzen zaitut, eta nahiago nuke zuri begiratu munduko erretratu guztiei baino. Salbu eta zenbaitetan akaso zaldun poloniarrari. Eta tira Afriken dago, zeinera jainkoari eskerrak ez baitzara joan oraindik, eta horrela, elkarrekin joan gaitezke estreinakoz. Eta ingalanki mugitzen zara, ezen futurismoa konpontzen duzunia. Etxean sekula pentsatzen ez dudan bezala, eskailera jeisten ari den biluzian, edo entsegu batean liluratzen induen Leonardoren edo Michelangeloren marrazki hartan. Eta zer mesede egiten diete impresionistei, haien inguruko ikerketa guztiek, ez bazuten inoiz aurkitu pertsona egokirik zuhaitzen gerizpean posatzeko eguzkia sartzen ari zela. Edo bestela Marino Marinik, ez zuenean aukeratu zalduna, zaldiaren kuidado berberaz. Badirudi, denek galdu zutela esperientzia miragarri bat edukitzeko aukera. Baina nik ez dut alferrik galduko, eta horregatik ari natzaizu hau guztia kontatzen.